herritarra eta udala herritarrengana hurbiltzea Bildu Iruñaren lan estiloa izan nahi du. Azken asteotan, aurrekontuei buruzko eztabaida piztu da. Nik ez dut honi buruz asko ulertzen, baina zein da udalaren egoera ekonomikoa? Ba aldu dirurik? Zertan gastatu du? Eta zein da UPNren eredu ekonomikoa? Zer egin du urte hauetan gure diruarekin? Eta zer asmo du datorren urterako? Tira, eta zein da Bilduk indartu nahi duen eredua? Zein da herritarron alternatiba? Norbaitek hau dena azaldu beharko luke. Ba hori egingo duena, Bildu Iruña da. Datorren abenduaren 11an, asteartean, Bilduk hiri batzarra antolatu du. Batetik, gai hauek guztiak azaltzeko, eta bestetik, hiritarren iritziak entzuteko. Hartu hitza.